Informazio guztia urak prestatu eta Espainiako gobernuak erret dekretuaz onartutako txostenetik hartuta dago. Behin eta berriz esan digute Zoraluzerako Merlin eta ura antzekoak direla. Ez da egia. 4 arrisku maila daude, eta Debarroko herririk ez da lehen mailan agertzen. Uraren arabera Zoraluzeren arriskua 2. mailakoa da. Urak proposatzen du 50 urteko epean etor daitekeen uholde maila kontutan hartzeko. Ez gutxiago eta ez gehiago. Zoraluzen gune larriena zubi nagusia da. Baina zubi nagusia ez dute bota nahi, herriko plan orokorrak babesten duelako. Honen ordez, urak ia 300 metrotako ubidea eraikitzea agintzen du, porlan eta arriskoa. Igareta presan 28 zentimetrotako eskotadura egin beharko zen. Honetaz gain, Olabarrena 50 zentimetro jeitzi eta Gabolatzeko zubia aldatzeko agintzen du. Eta Plaza Zaharra zein Gabolatz kalearen parean Ormatzarra, uholdeetatik babesteko asmoz. Uraren Euskal Agentziak agindutako eginbide guzti hauek, uholde arruntek eragindako kalteak arintzekoak dira. Urak 4 kalte mota neurtzen ditu, pertsonalak eta ekonomikoak. Azken 500 urtetan ibaiak hildako bakarra eragin du uholdeetan. Uraren kalkuluen arabera, berriz, 50 izan beharko ziren. Urak kalkulatu duenez, uholdeek urteko 209 zoraluzetar kaltetzen dituzte. Nondik kopuru hau? Ibaitik gertuko sotoetan bizi direnak, omen. Urtero, bataz beste, Uraren Euskal Agentziak espero du uholdeek 100 ibilgailu hondatzea, bakoitzari 4.500 eurotako kalteak eraginez. Egia balitz, 50 urtetan 85 milioi euro izango litzateke, Zoraluzen bakarrik. Baina 1988 urtean Debarroko kalte osoak inguru horretan ibili ziren, eta Zoraluze ez da kaltetuen zerrendan agertzen ere. Gainera, Uraren Euskal Agentziak ez du kontutan hartu Deba bailaran arriskua menditik datorrela, ez ibaitik. Eta, beti Uraren arabera, 1980tik aurrera, uholdeek Zoraluze errespetatu dituzte, Debarroko beste herri batzuen aldean. Azkenik, Gipuzkoako Aldundiaren arabera, aldaketa klimatikoak ez du Zoraluzen eraginik izango. Laburbilduz, itzulera denboran, hau da, 50 urtetan, ezer egin ezean Zoraluzek 83 milioi euroko kalteak izango ditu, Uraren arabera. Eta zuk, uste duzu kalteak ondo neurtu dituztela? Eta kalte hauek arintzeko, Uraren Euskal Agentziak proposatutako eginbide nagusia, zubi nagusiaren azpiko 300 metrotako porlanezko kanala zabaltzea da. Eta zuk, uste duzu ubidea eraikitzea herrirako ona izango dela? Lanek eta aurrekontuek ederki erakusten dutenez, Uraren Euskal Agentziak eta Merlinek Zoraluzerako proposatzen dutena oso desberdina da. Ufalak gauza serioa direnez, gure Deba ibaikoek uste dugu Zoraluzen plan hidrologiko on bat behar dugula lehen. Berau osatu artean, ezin dela ibaiari buruzko erabakirik hartu. Eta bitartean Merlin proiektua alboratu beharko dela.